at this very interesting conference in a country where there is a great deal of activity in terms of language promotion and language planning. It's almost as much pleasure to be. Atsegina da hemen egotea, eta baita ere Bilbon izan nintzen larun bat gauean galdu egin nuen Atletik eta Real Madrilen partida ikusten ibili nintzen Bilbon, eta baita ere buruz ikusi nuen zorionez, Atletikak irabazi egin ziola Madrilio, eta atsegina handia izan zen niretzat, plazerra handia izan zen niretzat. Beti atsegina handia izaten da Euskal Herrira etortzea. Galesen harreman estuak ditugu Eusko Jaurlaritzarekin, Euskal Gobernuarekin, eta harreman horiek sendotuz joan dira azken 15 urteetan. Eta hain antzekoa den herri batekin lan egitea, beti iruditzen zaigu oso interesgarria dela denontzat. Galesek hitzarmen formala du sinatua Euskal Herriarekin, proiektuak elkarrekin garatzeko hezkuntzaren alorrean, eta hitzarmen hau sinatu egin Angeles Iztuetak zuen sailburuak sinatu zuen, eta baita Galeseko hezkuntza ministerioak ere, Jez Jusik, eta denon aldetik garatu nahi dugun zerbait da, etorkizunean gure hizkuntza zerbitzuak harreman zuzenak ditu hezkuntza sailarekin, eta baita ere harreman zuzenak ditu Miren Azkarate sailburuarekin, baina baita ere harreman zuzenean egonda Patxigoenagarekin, eta ikusten dut tamalez ez dagoela hemen une honetan, baina oso estu lan egiten dugu Patxigoenagarekin, eta beste kultura saileko beste kide batzuekin, Lorea Bilbao, nikekin ere bai, Lorea bihar hemen egongo da, eta gurekin lan egiten du zuzenean. Atsegina da guretzat baita ere ikustea ordezkariak etorri direla, beste herri batzutako ordezkariak ere etorri direla, Irlandatik, Eskoziatik, Jerseytik, Lituaniatik, eta baita ere uste dut Alemaniako norbait ere badagoela hemen, eta segurunago denak ez ditu dela aipatu, baina esperientzia oso ona da hainbeste herrirekin lan egiteko aukera izatea, beste hizkuntza gutxituekin lan egitea, Europako hizkuntza gutxituekin, eta gure lanaren parte bat da harreman horiek bultzatzea eta sustatzea, baina konparatuko bagenu Galesko eta Euskal Herriko egoera, esan genezake antzekotasun handiak daudela bi herrien artean. Begi bistan dago, hizkuntzak ikutsitu bat dugula, guk eta zuek, eta baita ere badugu hizkuntza egoera antzekoa. Galesko 3 milioi lagun bizi dira Galesen, Euskal Herrian bezala, gero portzentaia antzekoa dugu hizkuntza ezagutzen dutenak bi herrialdetan. Duela gutxi esan zen baita ere oso patroi antzekoa genuela ADN-ari dagokionez, hau da komunean dutenak galesak, Euskal Herriak eta Irlandarrak, eta naiz eta inork ez jakin nondik datozen euskaldunak, nolabaiteko harremana badugu denon artean, beraz oso ondo dago antzeko egoeran dagoen jendearekin lan egitea. Eta azken 10-15 urteetan sortu dena harremani dagokienez zerikusi handia du hizkuntza plangintzarekin, eta horrek dituen elementu desberdinekin, eta nola sustatu dezakegu hizkuntzaren erabilera legeen bitartez, molde praktikoen bitartez, kombinatu egiten direnean elementu hoie guztiak indartu egiten gara, eta sustatu egin dezakegu Galesko eta Euskal Herriko hizkuntza. Orduan, kolaborazio aldetik oso garrantzitsua izango da estandarrak hobetzeko orduan, eta baita ere gure etorkizuna argitzeko eta praktika onak bultzatzeko. Eta plangintzari dagokionez, hizkuntza plangintzari dagokionez, lortzen ari gara ulermen hobea, eta nik uste dut hori oso elementu garrantzitsua dela Europako komunitatean. Hemen agertzen den aurkezpena,
erderaz izango da, hemen baditugu pertsona batzu kontseiluan lan egiten dutenak gaztelaniaz hitz egiten dute, zoritxarrez ez dago kontseilu horretan euskaraz hitz egiten dunik, baina urteetan hori konponduko dugula espero dute. Aurkezpen hau ponentzia honek aipatzen du batez ere zelan egin dugun hezkuntza eskemetan Galesen, eta eskema horiek Galesko legearen hizkuntzaren legetik dator zuzenean, hau da hitzarmen bat lortu nahi zen akordio bat hizkuntza eskemetan Galesen, eta hori tokiko erakundeen bitartez egiten da. Hezkuntza ez da modu zentralean egiten, baizik eta tokiko mailan garatzen da hezkuntzan. Beraz, 22 hezkuntza erakunde ditugu eta finantzaketa lortzen dutenak beren herrietan hezkuntza garatzeko. Badaude arau orokor eta politiko batzuk maila nazionalean, baina oinarrian hezkuntza eta hezkuntza modelo desberdinak bultzatu egiten dituzte 22 hezkuntza erakunde hauek, baina eskemei buruz hizketan hasi baino lehen oinarrizko informazio bat eman nizueke Galesi buruz. Non gaude, non dago Galesko herria? Hemen ikusiko duzue, hau da Erresuma Batua, edo deitu nahi duzuen bezala Gales lurralde zati bata, Ingalaterraren alde batean dago eta Croissant itxura du. Ikus dezakezue lurralde honetan, zirkulo gorri batean dagoena hori da Galesko herria, eta esan dudan bezala Euskal Herriaren oso antzekoa da, ikuspegiari, paisajeari, mendiak ditugu, hemen dituzuen bezala, gero ere badugu estadio oso handi bat Cardiffen, hori da hiriburua, eta milurtekoaren estadioa da, itsasoa ere badugu, Hondartza, eta gazteluak ere baditugu. Nik uste dut hemen ez dudala oraindik gaztelurik ikusi. Bai, gaztelu txikiak ditugu. Eta Gales, Ingalaterra Gales konkistatu nahi izan zuenean, lehen da bizi, gaztelu lerro hilara luze bat eraiki zuten. Eta horrekin iparraldeko kostan eta hego mendebaldean gaztelu oso handiak daude, ingelesek altxat zituztenak, galestarrak lasai mantentzeko, oso gaztelu handiak eraiki behar zituzten galestarrak sartzeko. Gero zona industrial asko daude Euskal Herrian bezala, beraz antzekotasun handiak daude bi herrialdeen artean. Tradizio asko ere bat ditugu. Erdialdeko Andrea jantzi tradizionala darama, baina baita ere saiatzen ari gara kultura modernoago bat sortzen, itxura modernoago bat eman nahi diogu gure herriari, Galesi, eta horregatik jantzi tradizional hauek pixka bat alde batera utzi, eta nahiago dugu arrakastaren, futbolaren arrakasta bultzatu nahi dugu, normala izaten ez dena, beste alde batetik, eta kirola oroar, eta baita pop musikan Galesek izan dezan itxura kosmopolitagoa, apasionanteagoa, edo eta ez emakumea bezala bere jantzi tradizional honekin, hau da irudi aldaketa bat eman nahi diogu gure herriari. Hemen erakutsi dizuet, lehen mapa bat erakutsi dizuet, hor agertzen zen Gales, zirkulo baten barruan, zirkulo gorri baten barruan, eta horiek dira Galesa hitz egiten diren zonak, baina lehen Ingalaterrako bazter askotan hitz egiten zen Galesa, baina pixkanaka denbora bat pasa ondoren eta anglosajonak Ingalaterrara iritsi ala, galestarra baztertua gelditu zen, mendebaldera baztertua gelditu zen, eta galestarraren poesiaren lehen ereduak Ingalaterrako iparraldetik dator eta Eskoziako hegoaldetik. Eta poesia idatzia da, eta horrela badakigu nondik zetorren eta
gauza jakina da Edimburgotik zetorrela edo Edimburgoko hegoaldetik, baina pixkana eta denbora igaroala galestarra bultzatu egin zuten mendebaldera, gaur Gales ezagutzen dugun zona horretara. Eta 1282 garren urtean Gales eratu zen gaur egun ezagutzen dugun moduan. Eta data hori ospatzen dugu, hori izan baitzen azken printze independentea hiltzuten urtea izan baitzen, eta orduan gero eta gehiago indartu ziren bien arteko, bierrien arteko harremanak. 16. eta 17. garren mendeetan bi gertakizun garrantzitsu egon ziren galeserantzat, eta eragin handia izan zuten hizkuntzaren etorkizunean. 1526an eta 1542an onartu egin zen batasunaren legeak. Beraz, Gales elkartu egin zen Ingalaterrarekin, eta orduan erabili zen hizkuntza ingelesa sistema judizialean hizkuntza ofizial bezala, hizkuntza nagusia bezala, eta bermatu egin zuten galestarrak hizkuntza bezala ez mantentzea. Beraz, egitura administratiboak, Galesen sortu ziren egitura administratiboek ingelesa bakarrik erabiltzen zuten. Zorionez, eta horregatik dirau bizirik galesera, itzuli egin zen Biblia galesera, eta asko erabili zen Biblia ospakizun erlijiosoetan, eta herritar gehienek galesera bakarrik hitz egiten zuten, eta horrela iritsi zen haien gana mezu erlijiosoa Bibliaren bitartez. Eta beraz, denboraldi batez, bi indar kontraesankor egon ziren. Abian alde batetik genuen alderdi judiziala eta administratiboa ingelesa erabat, eta gero beste alderdi erlijiosoa galeseraz. Eta erlijioa oso garrantzitsua zen Galesen, eta izan da orain dela denbora gutxi arte. Beraz, Bibliaren itzulpenak oso eragin handia izan zuen, oso eragin garrantzitsua izan zuen galeserarentzat. Hoiek dira beraz aurrekariak, baina aztertzen badugu zein den gaur egun dugun egoera Galesen, eta ikusiko bagenu zein den errolda, Joan de Mendeko errolda ikusten da 1901 edo mendearen hasieran ia herritarren erdiak galesera hitz egiten zuela, baina lehen portzentaia handiagoa zen, baina 1501 herritarren erdiak galesera hitz egiten zuen, baina 20. mendea baino lehen gainbehera izugarria gertatu zen hiztunen artean. A low point around 1971. Beste puntu batera 71aren inguruan, eta bertan 120 inguruan gaude, baina 81 areagotu egin zen galesez mintzatzen ziren aurren kopurua. 5 eta 15 urten artean alako hazkunde bat izan zen, baita 81tik aurrera. 2001an lehenbiziko aldiz 100 hazkundea izan zen galesez mintzatzen ziren persona kopuruei dagokionez, eta lehenbiziko aldiz historian kopuru horiek areagotuaz hazi egin ziren, hori ez da ohikoa, izan ere hizkuntza gutxitu bati buruzari baikara. Baina oraindik gauden egoeran hezkuntza oraindik ere halako mehatxu baten pean dago. Mapa bat aurkeztuko dizuet, referentzia bat izan dezazuen. Ikus ezakegu 1961 beltzean agertzen diren guneak, bertako biztanleen 80tik gora galesez mintzatzen zirela. Orduan ikusten dugu mendebaldean eta iparrean konzentrazio handia zegoela galesa mintzatzen ziren pertsonen komunitateetan. Eta 71arantz joan ala ikuseteke beltzune horiek ez dirala 71ean zutenak bezain beste.
1981 hor beherakada handia izan zen, eta 1991 iritsita oso komunitate gutxi geratu ziren alako hiztun portzentaia garaiekin. 2001ko erroldaren arabera, portzentaia garaia dauden komunitateko burua jaitsi egin da gehiago. Eta 65% gora galesa hitz egiten duenean, ikusten dugu komunitate horiek galeseko iparre aldean daudela, iparreki aldean. Orduan, zer egin behar du gales hizkuntzak? Ikusi dugu iparreko eta mendebaldeko zona tradizionalean alako berakada bat izan dela, baina hazkunde bat ere izan da beste gune batzuetan, lehen galesa hitz egiten ezen beste gune batzuetan. Beraz, aldaketa bat izan da mendebaldetik eta iparraldetik ekialderantz, baina hazkundea gertatu da oro bat arrakastatsua izan duelako hezkuntza sistemak hizkuntza bultzatzeko bere nahian. Komunitateen 80%an gutxienez 10% galesa hitz egiten du, orduan hor aldaketa bat izan da, aldaketa demografiko bat. Orain dugun egoeran gales hizkuntza hitz egiten dute klase ertainetako pertsonek batik bat, baina oso txiroek ere hitz egiten dute gune sozialki deprimituetan bizi direnak. Orduan bi eredu bezala dauzkagu edo bi joera. Gero gazteen migrazioa ere badaukagu, lizentziatuak batez ere, galesa hitz egiten den komunitateetatik irteten direla. Aldaketa asko izan dira, igitze asko landagunetatik hirietara, eta leku batzuetan galesen oso gazte gutxi geratzen dira. Jende asko izan ere Cardiffera joan da, hiriburura, eta Cardiffeko zenbait gunetan portzentai altuak izaten dira pertsona galesdunenak, batez ere 20 eta 35 urteen arteko pertsonak izaten dira horiek. Beraz, badago alako urbanizatze prozesu bat martxan. Gazteak dauzkagu dirua daukatenak, galesa hitz egiten dutena, hirian bizi direnak, idazten ere badakitena, eta galesa erabiltzen dutena beren lantokietan, eta posta elektronikoa edo mezu elektronikoak galesez bidaltzen dituztenak. Beraz, hor izan da alako aldaketa bat hizkuntzaren erabilerari dagokionez. Gazte horiek galesa hitz egiten den komunitatetik irtetean, esan bezala migrazio handia izan da, eta gune horietara joaten diren pertsonak ez dira galesdunak izaten, askotan jubilatuak izaten dira. Pertsona horiek Inglaterran dituzten etxeak saldu oso garesti, eta orduan etxe bizitza askoz merkeagoa erosten dute galesen, eta gero gutxi gora bera bizitzeko aina ematen dute salmentatik atetako tekinak. Gero pertsona batzuek langabezian daude, eta ez dute lan egin nahi, beste batzuek, edo bizi kalitate hobea nahi izan da hirietatik aldegin eta landagunetara jotzen dute. Gaztea galtzen ari gara, baina beste pertsona batzuk ere irabazten ari gara galesa hitz egiten ez dutenak. Eta jubilatu asko egoteak ere eragin handia du laguntza sanitarioari dagokionez, gizarte segurantzari dagokionez, eta bar. Baina gertatu da oro bat, pertsona horiek iparraldera eta mendebaldera etorri ala, etxe bizitzaren kostua oso areagotu dela. Zergatik, dirua daukatelako eta gehiago ordain dezaketelako. Horrek esan nahi du, gazte horiek, bertan geratu diren gazteek ezin dutela etxe bat erosi. Orduan gazteak joateaz aparte, geratzen direnak ere konturatzen dira etxe bizitza oso garestia dela. Orduan egoera oso zail batean gauden hizkuntzari eusteari dagokionez, baina zer egin dezakegu migrazioari dagokionez? Badakigu gutxi gora beraz zinezkoa dela eragin hori izatea. Pentsatzen ari gara beraz, nola integra liteke etortzen den jendea, eta batez ere haien seme alabak etorri ahala,
Eta horrek arazo asko sortzen dizkigu ikasketa zentroetan, ikastetxeetan, landaguneetan, eskola oso txikiak izaten dituzte, behar bada familia bat, 3 izaten dira, eta horrek alda dezake era bat, izaera linguistikoa egun batetik bestera. Gai oso konplexua da demografiatik ikusita, baina badu beste gai bat problematikoa dena, eta hori dagokio etxean egindako hizkuntz transmisioari. Bi gurasoek gales hitz egiten baldin badute, orduan aukera handia dago bere seme alabekin galeraz hitz egitea, baina haietako batek hitz egiten baduta besteak ez, orduan aukerak uneko 50-etik baino gutxiagoak dira seme alaba horiek galesa hitz egiteko. Beraz, arazo desberdinen aurrean gaude, kasu honetan zerbait egin behar dugu, ideia berriak sortu behar ditugu, eta ikusi nola susta liteke hizkuntze egoera horren konplexu hau, ze gauza aldatu beharko lirateken. Mapa gutxi batzuk erakusiko dizkizuet, eta hoien gainean eraikiko dut hitzaldia, eta hor bertan islatzen da nik deskribatu dizuedana. Gertatzen ari diren aldaketa, hizkuntza aldaketei dagokienez. Mapa honi begiratzen badiguzue, ikusiko duzue, berdea zen bat eta ilunagoa izan, gero eta portzentai handiagoa da galesdunena, persona galesdunena. Orduan, 90 eta 100 artean, 0 urtetik 3 urtera, galesa hitz egingo dute, 3 urtekin 6 hitz egiten du galesa, 6 ari gara. Baina gure ikusten dugu, ze eragin daukan hezkuntza sistemak, 5-etik 9 urtera, ikus dezakezue, portzentaia hazi egin dela 20%, hizkuntza erraz mintzatzen dutenen aurrak. Pasatzea 6-tik 20, horrek esan nahi du, ikastetxeek biderkatu egiten dutela portzentaia, bikoiztu egiten dutela. Beraz, 14% ari gara eskolan galesa ikasten duten aurruen kopurua. 10 urtetik 14, 15, 16-tik 19, orduan aziala ikusten dugu hor aldaketa bat gertatzen dela. 20 urtetik 24 hezkuntza sistemak eragin gutxiago dauka. 6 urteko gazteek esaten badute beraiek galesa hitz egiten dutela, eskolatik irteten direnean, eta 3-4 urtetan ez dutenean hizkuntza hitz egiten, orduan ez dira hartzen galesduntzat, eta hartara atzera egiten dute zifra horiek. Eta iristen garenean, 75 urtetik aurrera aukera gehiago daude galesa hitz egiteko. Ikusten duzue ereduak nola aldatzen diren urteak pasa ahala. Horrek erronka oso zehatz bat jotzen digu galesaren mantenimendu eta konservazioari dagokionez. Azken mendeetan naiz eta data garrantzitsu sorta bat egon, gertakariak bali izan dutenak hizkuntzaren estatusa areagotzeko, unibertsitatea inauguratzea, liburutegi nazionala, telebista sortzea, 1989an Asanblada Nazionala sortzea. Orduan, azpiegituretan aldaketa asko izan dira joan den mendean, hizkuntza babestu eta gordetzeko. Baina azken urteetan gertatutako aldaketa handitako izan da, zerikusia izan du Asanblada Nazionala sortzearekin. 1989 arte, Westminsterrek agintzen zuen galesen, edo gobernatzen zuen. Azken urteotan, Walsh izenekoa zegoen, baina erabaki guztiak Westminsteren hartzen ziren, hori bai, 1989tik aurrera badaukagu asanblada bat, zeregin espezifikoa daukana. Hori bai, ezin dute legekin zerikusia duten ezer onartu.
beraz zer egin mugatua daukate, baina lehenbiziko aldiz, egoera batean, zeinean Gales, batasun moduan, parlamentu eta asamblea bat daukana, eta ez da baideak lotu izan zaizkio herrialdean hitz egiten dan hizkuntzari. Ez da bera garrantzitsu izan da azken 2-3 urteetan kontu linguistiko inguruan. Lehenbiziko aldiz, ez da baida bat izan da espezifikoki zentratuta Gales hizkuntzan. Sortu da oro bat alako organismo ofizial bat 2 hizkuntzetan lan egiten duena. Orduan, asambleako kidea baldin bazara, egin dezakezu, parte har dezakezu ingelesez edo galesez, ahoz zein idatziz. Asamblea horretan, batzar horretan. Galeseko hizkuntzaren legediari dagokionez, izan da lege sorta bat, importanteena, 1997koa da, horrek estatus juridiko bat eman zion hizkuntzari, eta gero, 1993ko legea dago, eta horrek balio izan zuen Galesaren batzordea sortzeko, edo kontseilua sortzeko. Eta horri esker kontseiluak susatu ahal izan zuen Gales hizkuntza. 2000 eta 2000 urtean, lehen esan bezala, eztabaida bat izan zen, egituratu bat, eta hori zenbait hilabetetan barrena gertatu zen, eta jorratu ziren hizkuntzari zegozkion gaiak. Arazo kulturaletako batzordeak hitz egin zuen da hizkuntzari buruzko alderdi guztiei buruz, eta eztabaida hori bukatutakoan dokumentu bat argitaratu zen. Gobernuak behin betiko bertsio batea zuen, eta hori estrategia nazional bat da Galesera bideratua. Dokumentuan esaten da, irudi globala Galesari dagokionez, lehen esan bezala oso irudi konplexua dela. Eta hizkuntzaren erabilpen maila jetxi egin dela 20. mendean, eta azpimarratu egiten du ere, eta hau lehenbiziko aldiz gertatzen zen Gales hizkuntzaren historian, esan zen beharrezko izango zela ekintza plan jasangarri bat egitea eta kontzentratua, estrategia argi eta epeluzeko baten laguntzaz, eta hori beharrezkoa zela, hizkuntzak etorkizun bideragarri bat izatea nahi bagenuen. Dokumentuak 3 apartatu dauzka, eta aztertu egiten du nazio politikaren markoa, baita hizkuntza komunitatean, eta hizkuntzak eta giza eskubideak. Azpimarratzen du oro bat, pertsona bakoitzak, ez dugula pentsatu behar bakarrik pertsona bakoitzaren eskubideetan, baizik eta pentsatu egin behar dela, ze erantzukizun dauzkaten pertsona horiek, zer eta mundu guztia dauka ardura bat, erantzukizun bat, hizkuntzari dagokionez, herritarra den aldetik. Txosten hori atera aurretik, eztabaida oso interesgarri bat izan zen, hizkuntzaren inguruko gaiei buruz. Eta hori oso zaila izan zen iraganean, gai horiei buruz hitz egitea, baina orain eztabaida irekiko gaia da, esate baterako immigrazioa oso gauza sentibera zen, txosten argitaratu baino lehen, baina eztabaidan barrena, gai horiei arreta handia eman zitzaien, txostenean badago atal bat hezkuntzari dedikatua, eta egiten duena da finkatu estrategia bat, Galesez egindako hezkuntzarako datozen urtetarako, eta azpimarratu egiten du beharrezkoa dela definitzea zer diren eskola horiek, eta nola susta dezakegun jarraitasun linguistikoa hezkuntza esparruan. Inbertsio programak ere aztertzen dira, eta babes berezirako premiak, eta helburu sorta bat finkatzen da etorkizunari begira. Helburu zehaz bat finkatzea da areagotzea, datozen 10 urteetan Gales dunen pertsonen kopurua 100 areagotzea. Hori oso handinaia da guretzat. Gero badago Gales hizkuntzaren legea, horri esker horren ildotik sortu zen kontseilua, eta bere zeregina zen
galesa sustatzea galesen, baina beste zeregin bat ere badauka hezkuntza kontuei dagokienez, baina bere zeregin nagusia zerikusia dauka gales hizkuntzaren eskemekin. Zeren organismo publiko guztiek adostu egin behar dute eskema linguistiko bat kontseiluarekin, oain bete burbilduta gaude hortan. 4.000 elkartetik gora gaude, eta adosten ari gana eskemak organismo publikoiekin. Hezkuntza eta hezkuntza zentroak edo ikastetxeak galesen sistema publikoaren parte badira, eta adosten ari gara eskemak hezkuntza laguntzarako dagoen sistemaren barruan. Aztertzen baldin baditugu ikastetxeen aurrekariak galesen ikusiko dugu era bat galesez irakatsi zen lehen ikastetxea 1939an zabaldu zela, pribatua zen. 1957an inauguratu zen lehen eskola, 4-11 urteen arteko aurrentzako galesezko lehen eskola. Gero beste bat, bigarren mailakoa zabaldu zen 11 eta 18 urteen arteko mutilentzat, neska mutilentzat, eta erabat galesez ematen zela. Gero zenbait data garrantzitsu mugarri baditugu hezkuntzaren alorrean. Horietako bat da gales hizkuntza sartzea kurrikulum nazionalaren parte moduan, 1980an, eta hortatik hasita galeseko ikasle bakoitzak galesez hartu behar du hezkuntza lehen hizkuntza moduan edo bigarren hizkuntza moduan. 5 eta 16 urteen artean ume guztiek ikasi behar izan dute galesa 11 urtez. Lehen hizkuntza edo bigarren hizkuntza moduan. Gales hizkuntzaren kontseiluari dagokionez eta hezkuntzari dagokionez, esan dizuegu oso paper espezifikoa daukagula guk. Eta papelaren lehen partea da halako ikuspegi estrategiko bat izatea hezkuntzarena eta aholku ematea hezkuntz ministroari gales hizkuntzari dagozkion gaietan. Era berean 3 milioi euroko aurrekontua daukagu, urtero gastatzen duguna galeseko irakasle aholkularientzat, tokiko hezkuntza kontseilu guztientzat. Hezkuntza planak ere adosten ditugu tokiko agintariekin eta proiektu berriak garatzen ditugu azken finean hezkuntza sisteman hizkuntzaren erabilera bultzatzeko. Esan dizudan bezala, badaude 22 tokiko hezkuntza autoritate edo aginte, tamaina desberdinakoak galesen. Galeseko biztanle gehienak hego ekialdean bizi dira, alegia tradizioz galesa hitz egin ez den guneetan. Baina adosten ditugu planak tokiko agintariekin egoera linguistikoren arabera. Beraz, planak onartzen dira galesaren legearen parte baten bidez eta 2003ko martxorako onartuta zeuden jada 22 tokiko agintarien planak. Lehenbiziko aldiz, tokiko agintari guztiek plan bat zeukaten galesa sustatzeko eta galesez emandako hezkuntza sustatzeko beren udalaren barruan. Tokiko agintari bakoitzak notifikazio estatutario bat zeukaten, gero halako hildoak eman zitzaizkien, beren zirriborra bat eman hartu genuen, arakatu genuen, ikusi genuen ea ongi egokitzen zen legearekin, eta ondoren bersio elebidun bat egin genuen, gero tokiko autoritate guztiekin izan genuen, eta azken bertsioa hartu genuen plan horrena, azkenian onartu zen edo adostu zen plana tokiko autoritatearekin.
oso bizkor begiratu ditut kasu horiek, baina tokiko agintari batzuekin denbora asko behar izan genuen akordio batera iristeko planaren inguruan. Tokiko agintari batzuek 12 zirriborro desberdin erakutsi zizkiguten gure onespena hartu aurretik. Horren arrazoia da, agintari hoietako asko ez zutela inoiz planik prestatu behar izan, eta ez zeukatela politikarik galesezko hezkuntza sustatzeko. Orduan, prozesu oso mingarri batetik pasatu behar izan zuten, pentsatu behar izan zuten, batzuentzat beste batzuentzat baino mingarriago izan zen, baina sorpresak ere izan ziren plan batzuetan. Agintari batzuek ikastetxeren bat aurkitu zuten lehen ezagutzen ez zutena, eta horrek arreta deitu zien, ez zeukan inongo estatus juridikorik, zuzendaria zeukan, halako hezkuntza batzorde bat, baina zeukan inongo estatus juridikorik. Orduan, prozesu batetik pasatu behar izan genuen, tokiko agintari guztiek hobeto ezagutu zezaten zein zen hezkuntzaren eskaintza zertan zen. Plan horien jarraipena aztertzean ikus dezakegu evoluzioan dagoen prozesu bat dela, oso egituratuta dago, bertan eukitzen ditugu tarteka bilerak 22 agintari horiekin, eta orduan bizitak egiten dira, jarraipen bizitak, eta bizita bakoitzaren amaieran txosten bat idazten dugu, eta kontseilura bidaltzen dugu. Esan dizuet, ez tokiko hezkuntza administrazioetako batzuek ez zeukatela politikarik plan hauetan sartu aurretik. Eta agintari bakoitzaren planak aldatu egiten dira, konterri bakoitzean zenbat jende galesa jakin. Hori bai, plan bakoitzak esaten du, adierazten du, guraso batek nahi duenean bere seme alaba ingelesa ez dezan, aitortua dauka eskubide hori. Baina lehenbiziko aldiz, galesen lehenbiziko aldiz, galesez ikas daiteke. Proiektua definitu zuena zen, ze distantzia bideetu beharko zuen horrek, eta kontu hori oraindik aztertu gabe dago. Planetan badago definizio bat galesez emandako hezkuntza zentro bat ikastetxe bat zer dan. Ez dago definiziorik, 22 definizio desberdin dauzkago. Une honetan saiatzen ari gara idazten arreta handi zer esan nahi duen benetan ingelesez emandako hezkuntzako eskola bat. Mekanismo bat ere badauka eskola hoietara galesik jakin gabe iritsi diren personentzat. Galesek izan dako arazoetako bat azken 10-15 urteotan izan da jende asko, emigrante asko iritsi dela, eta aurreek ez dutela, ez dakitela ezer galesez. Eta orduan hoiei ematen zaie halako ikastaro trinko bat, 3-6 hilabetekoa, galesezko euskerara joan aurretik. Eta esperimentu horrek arrakasta handia izan du, eta oso gauza ezaguna da, eta oso galeseko iparraldera eta mendebaldera bizitzera joan diren gurasoentzat. Plan horiek ematen dute galesa bigarren hizkuntza moduan ikasteko aukera, eta gero dago Azarabon Bro, alegia gales irakasleen laguntza. Esplikatzen da aur batzuek dituzten premia bereziak, eta ze laguntza ematen zaien eskola kontseiluetako kideei, nolabaiteko indarra bai dute ikastetxeen barruan. Esan dizudan bezala, galesezko eskola bat zer den horren definizioa baneko problematikoa da. Zeren eta definitzen badugu eskola bat elebidun bezala, horrek ez du esan nahi irakasgai guztiak emango direnik bai inglesez, bai galesez. Hori aldatu egiten da zentro batetik bestera.
Beraz, planak, modu xetuan ikusi nahi dituzte baliabideak, eta baita aurren esperientziak zentro hoietatik pasatzen diren neurrian. Zeren eta askotan, irakaskuntza ematen baino aurra konturatzen dira, puntu batetik aurrera ez dutela beren heziketa galesez hartzen. Beste kontu bat ipatu dizudan bezala, da bidaien kontua, aurra asko, kilometro asko bidaiatu behar izaten dute galesez, irakaskuntza galesez hartzeko. Galesezko eskola asko batez ere hego ekialdean